Arantxe Goikoetxea aldekoa naiz, Errota Fundazioko koordinatzailea. Arratia eskualdeko garapen sozioekonomikoa bultzatzen duena. Gure fundazio bezala daukagun ikuspegian, lehenengo hitza da euskera, ezta? Arrati euskalduna nahi dugu. Orduan, gu berez lan euskeraz egiten dugu. Orduan, guretzako da nolabait ere egiten dugu naia, ofizialki edo errekonozimendu bat izatea. Nik uste dut gorria, ze, euskara da maitasuna, bihotza, odolean daramagun zeo zer. Hemen eskualdean badaukagu proiektu bat, Eusgara proiektua, eta euskararen kudeaketa edo bultzatzen du enpresa barruan, ezta? Eta gero eta enpresa gehiago ari dira proiektu horretan sartzen. Eta egia esan da ikusten dugu, beraientzat balio erantzi bat bezala ikusten dutela. Orduan, nik uste dut gero eta indar gehiago eta balio gehiago hartzen ari dela enpresa munduan hizkuntzak, euskarak batez da. Uste dute pausoak astiro eman behar direla eta etorkizuna ilusioz beteta ikusten dut.